Bost minutu pasa dira, orduan, hasiko gara, eta beste norbait sartzen bada, ongi etorria izango da. Bai, ni ongo naiz adi, Mark, ez dago inor zai, osea, norbait sartzen bada, nik emango dut sarrera lasai. Perfecto. Bakarrik Leirek piztuta dauka kamera, besteek ez duze piztu, nahi badu, ezin bada, baina, pizkata raroa da, pantalla beltzari mintatzeari. Orduan, nahi baduzue, piztu bestenaz, lasai. Ongi etorri, gaurko saiora. Egia da, Oiana gure lankidea hemen egon behartzen, baina azken momentuan gauza bat gertatu zaio, eta ezin du. Orduan nik neuk aurrera eraman atera beharko dute saioa, eta ezagutzen ez nauzue, ni ikasten ari naiz euskara, orduan ahal dudana egiten dut. Orduan, hasi baino lehen barkapena eskatzen dizuet nire, hori, euskaragatik. Eta hori, batzuek ja ezagutzen duze programa, Nekazal Kultura Eskoletara, beste batzuek zuen lehenbiziko eguna da, orduan, planteatu gaurko saioa bi zatitan banatuko dugu, eta hasieran, programan aurkezpen orokorra emango dizuet, eta gero ja gaurko formakuntza. Orduan, Nekazal Kultura Eskoletara nik uste dut gure 9. Urtea edo ikasturtea hasten ari garela, eta 3 erakunde publiko ezberdin arteko ekimen bat da. Alde batetik Kristinanea Fundazioa, hau Donostian kokatuta dago, Kristinanea Parken, eta da udal eta aldundiko fundazio publikoa, ingurumenari buruzko sentsibilizazioa, hezkuntza eta hainbat ekimenak bultzatzen dituna. Gero Landaola da Gipuzkoako Landa Eremun Elkarteen Federazioa, eta bereziki gure lantaldean goimeneko eta debagoieneko teknikariak ditugu. Eta gero, orain arte ingurugela, euki dugu taldean, ingurugela badakizuen bezala ja ez da gehiago existitzen, izen honekin, baina hango lankide batzuk baita, orain arte egonda Edurne Ugarte, hasieran Edurne Uesa, gero Edurne Ugarte, eta orain beste bi lankide ditugu gure lantaldean, no? Eta igual partekatuko dut nire pantaila zuek ikusteko, pizkat zetan, zer egiten dugun. Ikusten da aurkezpena? Bai, Mark, ondo ikusten da, bai. Perfecto. A ver, bueno, pues hasiko naiz. Bereziki guk ulertzen dugu, badakizuen bezala, ez bakarrik nekazal munduari buruz, baina ingurumenari buruzko hainbat ekimenak bultatzen diren eskoletan, hainbat, enpresak edo elkarteak eskaintzen dituzten proiektuak, ekimenak, ekitaldiak, eta bar, eta 3 erakunde publikoak garenez, gustatzen zaigu gure lana pentsatzea, ez dakit, zubi lan bat bezala, edo bai ikusiko duzuen bezala material batzuk eta ekintza zehatz batzuk proposatzen dizkizuegu, baina gustatzen zaigu pentsatzea, nola bait, elkar topagune bat edo hausnartzeko espazio kolektibo bat bezala proiektua. Orduan, helburu zehatzak zein diren, sektoren garrantzia gaur egungo hori egoera hau ezagutzea, hori bereziki Landaolatik, Landagarapen Elkartetatik da helburu oso zehatz bat, badakizuen bezala aspalditik antolatzen dute bizitak, baserrietara eta hau, eta nola baita hau da,
manera bat bizita hoiei buelta bat emateko. Gero, bueno, ikasgai ezberdinak no? Modu praktikoan lantzeko, hori guk material teoriko gutxi eskainiko formakuntzak egiten ditugu, bereziki nik egiten dizkizuet formakuntza batzuk zuei, irakaslei, eta gero bai badaukagu tailer bat, gero ikusiko duzuen bezala ikasleekin. Eta gero, eta gure ekimen batzutan gertatzen dena da, bueno, eskolatik kanpo atera behar direla horiek gauzatzeko. Eta hau bai da helburu finko eta argi bat, gure ekitaldietan. Lanaldi arteko eta eskualde barneko, bueno, eskualdeen edo herrian edo auzon gertatzen diren harremanak eta hori lantzeko. Vale. Eta ja, azteko honekin, bueno, nola zehazten den gure proposamena, no? Pentsatu dezakezuen bezala, bueno, ekitaldi batzuen zehar, edo, osea, batzuen bidez, edo proiektu batzuen bidez, zehazten da gure proposamena, eta egia da daukagun, no? Ikasturteko no? Como lerro nagusi bat, no? Eta hau da nolabait egituratzen den gure lana, hau orain ikusiko duguna, eta gero baita badira beste ekimen sateliteak, ez? Eta hori igual edo zein momentuan egiteko edo nahi duena egiteko, baina bereziki saro horietan, no? Gaur hasten ditugunak, bueno, da, bueno, ikasturtean zehar egituratzen den gure proposamena, no? Eta nolabait hartu genuen haziak, baratzen haziak ari bat bezala. Orduan, haziak balio dizkigute, bueno, aitzaki modukoa, landa emuan geratzen direnari buruzko gauzak edo elikadurari buruz, eta bar, Eta ordean, haziek balio digute, bueno, gauza guzti horiek mai gaineratzeko. Gaur gaude jartzen du urrian, bueno, ja, azaroaren amaieran gaude, baina gaurkoa da urrian orain arte egin duguna, azizkutuen bilan ekitaldiaren, bueno, lehenbiziko momentuan, gaur pizten dugu hau, gero neguan azinaterpea, eta gero datorren udazkenean, eta hau ja izango da datorren ikasturtean, hirugarrena, no? Orduan, guk proiektu honekin, daukagu ikasturtea eta gero urte naturala, no? Eta landaren zikloa. Orduan, guk jarraitzen duguna da landaren zikloa, no? Eta horrek esan du, bi ikasturte ezberdinetan harrapatzen gaitu, eta hori, bueno, zuek pentsatu beharko duzue nola egeukitu. Dena den, 3 formakuntza horiek zuekin egiten ditugu, ez ikaslekin, no? Eta 3 puntu hauek dira, bueno, egiten ditugun formakuntzak. Eta batetik bestera, ja, gauzatzen da ekimena, no? Orduan, lehenbiziko ekitaldia, momentu bat, bai, ez. Hau da lehenbizikoa, hasi eskutuen bila. Eta, bueno, izenak esaten duen bezala, ekitaldi honen helburua da, eskolatik ateratzea, gure inguruko baratzetara joan, gero ikusiko dugun nola, eta baratza horietan begiratu, elkarrizketetan bitartez, ea bertako hazi, tradizionalak edo aspalditik gordetako diren haziak aurkitzen ditugun. Gure herriko edo eskualdeko baratza batzuetan. Hori gauzatzeko ditugu 3 fitxa ezberdinak. Orduan, partekatuko dut, ez dakit, bueno, erran beharko didazue, ea ikusten den, ala ez, Ez que, joder. Ai, ama. Ikusten da, fitxa? Ez, Mark, ez da zer ikusten nahi.
PDF, oraindik? Bai, proposaturiko ekintzen atalean da oraindik. Ja, ez dut ulertzen. Bueno, total, utziko dut hau. Total, a ber, hori gero akta moduko dokumentu bat bidaliko dizuegu, eta material hori guztiak daude Kristinaneako webgunean. Ordun, baina, bueno, ez da hain evidentea aurkitzea, ordun zuzenki bidaliko dizuegu esteka. Baina, ekitaldi honen helburua da ateratzea inguruko baratzetara ikustea, ea hasi zaharrak edo tradizionalak gelditzen diren, no? Oraindik bizirik, no? Ea mantentzen diren, ala ez, baratza horietan. Bereziki gaurko formakuntza gero egingo duguna, ekitaldi hori egiteko jungo da. Ordun igual utziko dut eta gero berreskuratuko dut. Bakarrik aipatuko dizuet, lehen hezkuntzako fitxa bat daukaguna, eskerran ikusten duzuena, tomate batzuk dituna, gero erdikoa da bigarren hezkuntzako fitxa, eta hau da, bueno, pues, ariketa ezberdinak daude, eta hauek dira nolabait baratzetara, osea, baratza hoiek deskribepena egiteko, eta, han ikusiko duguna gai hoiek, pues, lantzeko gero eskolan. Baina, eskola baratza batean aurkitzen balin badugu zerbait, esan nahi dut, hasi zahar bat, gero daukagu hirugarren fitxa bat, hasi fitxa, eta hau bai da, bakarrik betetzen da, benetan zerbait interesgarria aurkitu dugun ala ez. Eta gero ikusiko dugu zer erran nahi dudan interesgarri honekin. Barkatu, Mark, jarri dut txatean linka Nekazal Kultura Eskoletara proiektura, gure Kristinane Fundazioko orrialdean. Nahi bazu hor klikatu eta hor kuskusiatu ezakozu eta Markek esaten ditun fitxa horiek eta denak hor arkituko dituzu. Bai, material didaktiko atalean. Atalean, beko azpian dago, deskargable moduan dauzkazu PDF-ak, Markek aipatu ditun guztiak. Gero, dena den, gero sartuko naiz berriz, hasi diskutuen bilarekin, eta aipatuko dizet, orain arte nola egin duten eskolek, ekitaldi hori egiteko. Gero, bigarren pausua, neguan egin dugu, eta hau da, hasi diskutuen bila, nahi baduze, eta ahal baduze, guk planteatzen dugu orain egiteko. Orain, zen nahi dut, abenduan, urtarrian. Zergatik. Gero, urtarriaren amaieran edo otsaian, bigarren formakuntza egingo dugulako, eta hau da, hasien aterpea. Eta ekimen honen helburua da, gure eskolako baratzan, hasiak berreskuratzea, hasiak ugaltzea. Normalean, eskolako baratzetan eta baratzak guztietan zer egiten dugu, landare txikiak, plantela erosten ditugu, saltzen diguna eta guk landatzen dugu. Eta batzutan ez dakigu ez da zer landatzen ari garen. Igual batzutan bai, tomateak badakigu zein varietatea den, baina orduan, hasien aterpearekin planteatzen duguna da zuen eskolako baratzen hasiak ugaltzeko. Zein hasi? Pues guk ditugunak fondo kolektiboan, gero ikusiko duzu, edo aurkitatuko hasi horiek. Nola orain udazkenean bilatuko dituzue hasiak, normalean aurkituko duzue, eta logikoena da, eskolako baratzen, inguruko baratzetan aurkitu dituzuena, hau landatzea. Eta neguko formakuntza honetan nik partekatuko dizkizuet, hainbat kontzeptu edo, ideiak gutxi gara, ze kontutan hartu behar dugun gure baratzan hasiak ongi batzeko. Eta baratza txiki batean, normalean eskolako baratzak txikiak dira, zein espeziak egingarriak diren, edo zailago, edo erresago diren, eta hori. Eta formakuntza hau egin behar dugu urtarrian edo otsaian, ados, baina ez apirilan, porque, claro, zuek erein beharko duzu hasi horiek, eta ereintzeko garaia da otsaian, martxoan, orduan
Horregatik neguan egingo dugu hau. Eta gero, hirugarren tailerra, eta hau izango da, hemendik ia urte betera, normalean iraian, urriaren hasieran egiten dugu, eta da hasien erausteko tailerra. Normalean hasiak erausten dira abuztuan iraian, baina nola itxoin behar dugun ikasturtea, no? Hasierako, pues bueno, pues hori, iraian urri arte beti presentziala egin dugu erausteko tailerra, baina, bueno, pandemia garaian eta egia da aurten duela hilabete bat online egin dugu, no? Badakigulako, bueno, zailago dela, bueno, pues presentziala egiteko, pues bakoitzak bere eskualdetik etorri behar delako, eta bar. Baina hauek dira hiru hasiekin, no? Egiten ditugun proiektuak, no? Eta hasiak erausteko tailerra esan nahi du noiz eta nola atera behar dugun, nola garbitu, nola gorde, eta honen helburua pentsatu dezakezuen bezala zein da, pues bueno, eskola bakoitzak bere hasien artxiboa edo hasien bankua edo hasien ezakit, no? Como altxorra, no? Como, bueno, hori kofrea izatea, no? Eta poliki eta bueno, ahal dugun neurrian pues bueno, eskola bakoitzak gordeko du bertako hasi interesgarri batzuk. Hau izan zen eskolako hasien aterpeak, no? Hau ziren. Vale, hasiekin egiten dugun ekintzak aparte, beste bi ekimen ditugu. Eta hauek dira elikadura mapa eta hiztegia. Hauek edozein momentuan egiteko pentsatuta daude. Hiztegia igual lan gutxi edo bueno, nahiko erresago zuek ezakin nola esan, no? Zuen eguneroko erritmoan txertatzeko gauza bat den, hiztegia webgunean ikusiko duzue, eta hiztegia da, bueno, mail ezberdinetan nekazal hiztegia lantzeko beti euskaraz ari gara ikaslekin, no? Eta nola, pues bueno, fitxa batzuen bitartez. Abiatu genuenean ekimen hori bai egin genuen zerbait kolektiboa, esan nahi dut, ez dut gogoratuko, bueno, lehiaketa moduko, ez dut gogoratuko izena, baina onlineko zerbait egin genuen, no? Como denak bapatean, baina orain ja pentsatuta dago, edo moduan egiteko ariketak, Orduan, han dago materiala, guk jungo gara osatzen eta fitxak gehiago igotzen webgunera, baina hau da, a priori, bakoitzak bere erara egiteko. Egia da, egiten balin baduzue, pues, bueno, guk asko eskertuko dugu jakitea, orduan, pues, animatzen balin bazarete, hiztegiaren ariketak egiteko, pues, igual, bueno, email baten bitero partekatu, bueno, emaila ja daukazue, nola jaso duzuen gaurko deialdia, pues, bueno, pues, email bat, mezu bat bidaltzea, haizu, guk egin dugu, tal, no? Eta guk, bueno, behintzat jakiteko, ez? Eta gero, bestea, elikadura mapa, hori, berriak bazarete, pentsatu ezazue, aspalditik, igual 8 aldiz egin dugu hasien lan hori, hasien eskutuen bila, hasien aterpea eta erausteko tailerra. Eta hori ja nolabait bastante martxan daukagu. Gero, elikadura mapa, duela urte batzuk sortu genuen, proposatu genuen ekimen hau, eta egia da aurten izango dela lehenbiziko aldiz nun 3 eskolak egin dute proiektu hau. Eta planteatu dugu aurten esan nahi joan den ikasturtea eta ikasturte honetan, no? Urte naturala, proiektu piloto bezala planteatu dugu. Eta segurazki jarraituko dugu honekin, esan nahi dut, proiektu piloto hori egiteko guk hainbat bilera egin ditugu eskola horietan, eta bilera online,
nolabait, bueno, aholkularitza edo laguntza eskaintzeko. A grandes rasgos, elikadura maparen materialak baita badituz webgunean, baina da, gure auzoko edo herriko, edo, bai, eskualdeko ez, herri mailan edo auzo mailan mapa, elikadura mapak, no? Eta hori zer esan nahi du? Pues esan nahi du, gaur egungo mapa bat egingo dugu, eta baita garai bateko mapa bat, garai bateko, esan nahi du duela 60 urte edo zerbait horrela, nun identifikatu ditugun, zein gunetan elikagaiak ekoizten diren gure herrian, eta zein salmenta puntuak diren gure auzoan edo herrian, no? Eta hortik haratago, sailkapen ezberdinak egin ditzakegu, adibidez, zein dendetan saltzen den bertako produktuak, edo saltzen diren produktu ekologikoak, edo salmenta zuzena, edo ekoizpen gunean, igual ditugu, ez dakit, pues, oiana, soroak, baratzak, edo baserri profesionalak, edo herriko baratzak, bueno, horrelako hori guztiz libre planteatzen da, eskola bakoitzak erabakiko du zein informazioa bilatu nahi duen, noraino sakonduko duen, gero nola islatuko diren hori guztiak mapan, eta bar, no? Horregatik, bueno, elkarlan bezala planteatzen dugun, guk zurekin lan egingo dugu, igual zehazteko momentuan, eta bar, eta biztan da, elikadura mapa hoiek egiteko, informazioa beharko dugu, eta informazio hori bai egia da interneten bidez edo artxibategietan bilatu ditzakegu, baina bereziki planteatzen duguna da elkarrizketatik, ordun eskolatik atera beharko dira ikasleak elkarrizketak egitera. Baita etxean, ze jaten dugun gure etxean, eta nun erosten dugun, gure elikagaiak eta bar, baina baita inguruko pues, baserritarrarekin, edo dendalariekin, eta bar. No? Orduan, eta gero, biztan da, adibidez DBH-en balin bagaude, sartu dezakegu gure mapan flujoak. Pues nundik dator, adibidez, gure inguruko behiek jaten duten soja, pues, badakigun bezala Hego Amerikatik dator, pues hori baita sartu dezake. Bueno, hori nahi baduze webgunean dago irakasle gida, gida zentzu literalean, no? Orientazio modukoa, baina norbait animatzen bada, eta hau da gure esperantza, eta, bueno, honekin lan egiten dugu, orduan, baten batek laizter eukiko du gonbidapen zuzena, gurekin lan egiteko, bueno, pues hori, gu egongo gara. Guk esan nahi dut Oiana eta biok, eta baita Landaulako Manex eta Mari Carmen gure taldeak osatzen duguna. Vale. Eta gero, bukatzeko ikasturteko egutegia, udazken guztietan antolatzen dugu jardunaldi bat. Jardunaldia beti tematikoak dira, orduan hartzen dugu gai bat, eta gonbiatzen dugu norbait gai honekiko pues, harremana duena, edo esperientzia, eta bar. Eta normalean, bueno, Gipuzkoatik kanpo, normalean ekartzen dugu, ez beti, batzutan dugu hemengo batzukin, baina gustatzen zaigu, pues, gustatzen zaigun kanpoko esperientziak, pues, erakartzea. Eta normalean egiten dugu momentu bat nun gonbidatuak aipatzen dugu bere proiektua, bere esperientzia edo bere hausnarketa, eta gero beti aprobetxatzen dugu topagune hori denon arteko ariketak egiteko, topagune bezala, no? Eta, bueno, aurten adibidez, argi eta garbi, horrela planteatu dugu, batzutan ikusten dugulako zuen arteko
topagune eskaxak direla, eta batzuetan, esan nahi dut zuek zeinek zarete, pues, eskolak, osea, baratza duen eskola, pues, irakasleak, eta normalean zuek zarete, pues, eskolako baratzako arduradunak, edo, bueno, horrela, no? Orduan, ikusten duguna da, hori, beti eskertzen duzuela, bueno, denbora gehiago izateko, zuen arteko, pues, jo que se, no? Pues, saltasunari buruzko aritzeko, edo, jo que se, no? Aterabideak, no? Ostia, zuk nola lan egin duzu hori, no? Problema hori, honekin, eta bar, no? Orduan, aurtengo jardunaldia izango da, ikusten duzuen bezala, abenduak bat, goizanen. Normalean, elkartzen garenean, elkartzen gara edo goizanen, hau da Zaldibien, Txindokiko bidean, edo Kristineanean, Donostian, no? Eta aurtengo jardunaldia goizanen berriz egingo dugu, eta gonbidatu dugu Arrea elkarteko lagun bat, Tania. Arrea, bueno, segurazki ez duzu ezagutuko, baina Nafarro mailan elikadura burujabetzan inguruetan, agroekologia, no? Inguru agroekologikoetan eta hori, bueno, oso elkarte, no? De referencia, eta handik etorriko zaigu Tania hori eskolekin egiten duen lana aurkeztera. Eta gero hartuko dugu saio hori topagune bezala, eta planteatuko ditugu, bueno, gure arteko, zuen arteko hausnarketa batzuk hori, Beti eskolako baratzari buruzko, aurtengoa berez hau, zailtasunak, aterabideak edo ideiak edo hori, partekatzeko. Laister jasoko duzu, gonbidapena eta pixkat, bueno, helburu zehatzak eta hori. Eta baita urte osoan zehar, eta hau da eraikitzen ari garen proiektu bat, eskolen arteko azizarea. Ongi entzuten da? Bai, ados. Bai, Mark. Batzutan nire Ondo. interneta, agertu zait mezu bat, Su conexión es inestable, orduan horregatik galdetu dizuet. Leheno aipatu dizuet hazien aterpea, no? Hazien aterpeak, esan nahi du, eskola bakoitzak gordeko ditu inguruan aurkitu dituen haziak, no? Baina, gero, urneguko tailerran ikusiko duzuen bezala, ez da hain evidentea hazi batzuk edo hasi desente gordetzea edo zuk zeuk egitea. Eta bereziki baratza mikroskopiko batean, no? Eskolako baratzen diren bezala. Orduan, eta bereziki ja daramagu 8 urte edo 7 urte hasi interesgarri aurkitzen, eta dugun manera bakarra ondare hori mantentzeko da elkarlana. Osea, elkartzen ez bagara, oso saia eukiko dugu baritate horiek mantentzeko. Badakigu, zuek ikasleek aurkitu balin badute hasi bat, baratza hartan han dago, no? Eta han mantentzen da, eta bereziki hasi horiek mantendu behar dira herriko edo eskualdeko baratzetan. Ezin dugu pentsatu eskolako baratza bat izango denik, como, no? Kontserbategi, no? Kontserbatzeko leku bat, no? Ez. Baina, bai, lan erreal bat egin dezakegu eskolako baratzen honekin, no? Orduan, elkartzen baldin bagara errexago eukiko dugu, edo baritate gehiago lortuko dugu mantentzea gure eskolako baratzen. Eta ikusten, no? Logikoa den bezala, elkarlan horrek zer ekartzen digu, pues hori, beste aukera bat partekatzeko eta elkartzeko eta bar, no? Orduan, eskolen arteko azizarea ari gara osatzen, duela 3-4 urte, bai, pandemia garaitik honea, bultzatu genuen, eta hori nola zehazten den, no? Pues bueno, aurten zuek hasiko zarete, orain azizkutuen bilarekin, batzuek zurentzat da lehenbiziko aldia, baina beste batzuentzat ez da lehenbiziko aldia, eta hori gertatzen da. Igual zuen eskolan baratzak lan egiten du 4. mailekoek.
Orduan, datorren ikasturtean talde berri bat egongo da, eta eskola batzuk egiten dute beti hasi eskutuen bila, hasi aterpea, eta bar, no? Pues, talde ezberdinekin. Eta hori egingarria ikusten dugu. Eta animatzen zaituztegu hori horrela egitea. Vale, orduan, hasinez eskola hasi zarea. Alde batetik egiten dugu topaketa bat, eta hau bai presentziala, urtarrian, otsaian, eta hau da momentu oso importantea, zergatik, pues, han elkartzen gara, eta han hasiak trukatzen ditugu. Vale, igual guk gure eskolan aurkitu dugu zerbait udazkenean. Vale, logikoa den bezala, guk ugalduko ditugu hasi hoiek, baina guk saiatzen duguna honekin da, pues, eskolen arteko hartu emanak, eta trukeak, eta hori. Orduan, neguko topaketan gertatzen da hau, no? Han elkartzen gara, fizikoki, eta hasiak han, mai baten gainean ditugu hasiak, eta tal. Norbaitek ezin badu agertu, lasai, postaz bidaltzen ditugu hasiak, arrazoirik ez, eskola batetik bestera, edo guk geuk bidaltzen dizuegu, eta bar. Gero, parte hartzen duzuenek, aukera duzue eskolan eta ikaslekin tailer bat jasotzea. Doainik, guk egiten dugun dena, gu hiru erakunde publiko gara, eta aurrekontu propio daukagu, orduan, dirua hemen ez da sartzen, zuentzat. Orduan, eskolen arteko hasizaren parte hartzen duten eskolek jasotzen dute hori udaberrian tailer bat. Tailer hori Xomorro kooperatibako kideek egiten dute. Xomorro ezagutzen ez baduze, pues, bueno, nik esango nuke, bueno, lagunak dira, horrekatik horrela esango dut, baina niretzat da Gipuzkoa maiko hezkuntza agroekologikoaren erreferentzi nagusiena, niretzat. Eta aukera bat da, benetan, hori jasotzea. Gure lantaldean sartuta daude, baina bereziki haiek arduratzen dira tailer horietan, no? Eta hori egiten dugu, aste sanduak markatzen digu hori egutegia, baina, udaberrian. Eta zergatik, maiatzan, normalean, delako garaia, nun landare gehienak landatzen ditugun gure baratzan. Orduan, aprobetxatu tailer hori hasiei buruzko eta bioanistasunari buruzko ariketak egiteko, baina baita zuekin, irakasleekin, zuzenean, pentsatzeko baratzako planifikazioa. Gero, neguko tailerran ikusiko duzue nola hasiak ugaltzeko kontutan hartu behar ditugu gauza batzuk, eta batzuk dira nun landatuko ditugun gure landareak ongi egiteko hasiak. Hau da, ez bi mota ezberdinen arteko ez nahasteko, eta hori Mikel eta Itxasne, tailerrak egiten ditunak, zuekin zuzenean baratzan begiratuko dute nolakoa den zuen baratza, eta nola demontre antolatu behar dugun gure baratza hori egiteko. Orduan, horregatik esaten dut kriston aukera bat dela. Eta azkenik, elkar lan hori estutzeko edo indartzeko beste ekimen bat, eta da maleta bidaiaria. Bereziki bi maleta ditugu. Eta hau da, literalki maleta bat, eta maleta honetan zer dago? Pues, alde batetik daude material finkoak, nun zuek ikaslekin, material hori pentsatuta dago ikaslekin lan egiteko. Pues badira, ekitaldi hori guztien aurkezpen irakurtzeko ikaslekin, barruan aurkituko duzue eta jarri beharko duzue zuen hasiak, boteetan, badira, han barruan, eta gero baita badira fitxa hutsak zuek betetzeko, adibidez, gure baratza nolakoa den, eta badira. Eta bereziki maleta horrek lan bat suposatuko dizue, eta da, iritsiko den zuen eskolara egin beharko
da liburu bat, liburu edo, bueno, bai, zentzu zabalean, liburu bat prestatu beharko duzue, beste eskolei erakusteko nolakoa den zuen baratza, zer egiten duzuen zuen baratzan, ze proiektuak, ekimen, edo zuen haziak, zeinek diren, nahi duzuena. Baina da, asmatu beharko duzue zerbait, ez dakit, tamaina da, bueno, limite argi bat dago eta da maleta, no? Orduan, sartu behar du maletan, bestea da guztiz libre, no? Baina, hau da, eta, bueno, bestearekin partekatzeko. Eta mekanismo hori nola aktibatzen dugun. Alde batetik, ikasturte hasieran, bueno, barkatu, ikasturte amaieran egingo du itzulia. Eskola bakoitzak jasoko du maleta aste bete. Eta denon artean, emailez, telefonoz, antolatuko gara, trukeketa horiek egiteko. Guk saetzen gara, ibilbideak logikoak izatea eta errexak, no? Orduan, pues, Tolosaldeko eskolek partekatuko dute maleta bat, eta Goierrikoak, bueno, hori begiratzen dugu, no? Urte guziz. Baina, bueno, aste bete jasoko dut maleta, eta aurretik prestatuta eukiko dut ja nire liburua, pues para no ir a toda hostia, aste honetan egiten, no? Orduan jak nik aurretik eukiko dut ja prestatuta, eta eukiko dut maleta aste bete, pues lasaiki begiratzeko ikaslekin, eta bar. Eta gero ja eramango dut beste eskolara. Eta hori maiatzan ekainan. Horregatik, ja lehenagotik guk abisatuko zaituztegu formakuntza guztiaren, aizue ez ahantzi maletarena, orduan igual jasoko duzue maiatzan, eta badakigu maiatza eta ekaina da denok gaudela soro, no? Orduan, lehenagotik pesatuta eukiko dugu gure liburua. Eta hori ikasturte amaieran. Eta gero ikasturte hasieran, iraia urrian, beste buelta bat egingo du maleta, eta han ja ez daude etxeko lanak, baina, karo, zer gertatzen zaigu? Zu, balin bazara, lehenbiziko eskola, ez duzu besteen lana ikusiko, edo bigarrena balin bazara. Orduan, eta, karo, azkena balin bazara, bai ikusiko duzu besteen lan guztia, no? Orduan, denok ikusteko besteen lana egiten dugu ikasturteko hasierako itzuli hori bakarrik ikusteko, no? Besteen lana. Eta baina, claro, hau ja da ondoko ikasturtean. Orduan hori zuek pentsatu beharko duzue, nola antolatu, pues hori, aipatu du denarekin, pues laugarren maikoekin egiten dugu lan hori, pues bueno, hori pentsatuko beharko duzu. Baina, nik uste dut ulertzen da. Orduan, borobiltzeko, eta hau ja da azken irudia, bai, hori, informazio gehiago webgunean, gure emailak Oiana eta biok begiratzen dugu, egun irekita daukagu beti, orduan, benetan batzutan, egun batzuk behar ditugu erantzuteko, baina beti ikusten dugu. Eta hau da bide errexena. Gurekin kontaktuan jartzeko. Eta gero, bueno, hemen daukazu, Borobil handietan daukagu haziekin, bueno, han dago dena, hasi eskuten bila gaurkoa, hazien aterpea, eta gero hasi eskuten bila, hau berdekin, no? Egiten den itzulia, gero jardunaldia, gero elikadura mapa eta iztegia edo zein momentuan, eta hazien aterpearekin lotuta eskolen arteko hazizarea, no? Nun, udaberriko tailerra ikaslekin zuen ikastetxetan izaten dira, eta liburu bidaiaria edo liburu maleta. Hau da, grosso modo, egiten duguna. Bereziki gaur hasten duguna da lerro berde hau, hazien eskutuen bila, hazien aterpea, hazien erausteko tailerra. Gero besteak da, aparte, bueno, eta eskolen arteko sarea, animatzen zaituztegu. Eta hori, baratza balin badaukazue, badira hasi batzuk oso erraixa direnak egiteko, beste batzuk ja, bueno, zailtasun gehiago eskatzen dute, hori neguko tailerran ikusiko dugu. Baina, como que nadie se asuste, ¿no? O sea, ez da hainbeste lana, eta orain ikusuko duzuen bezala, osea, baratzako lana
gure laguntzak eukiko duzue, hori, neguko tailerran eta gero udaberriko eukiko duzuen tailerretan, eta datorren azken tailerra, hasiak erausteko tailerra da, bueno, formakuntza bat, no? Orduan, horrek ez du hainbeste lan karga eskatzen. Gero, jardunaldia, bai, goiz bat, atera beharko duzu eskolatik, hori badakigu batzutan zaila dela, baina gure, benetan, gure esperientzia da, ez dakit, hemen daukagu Leire, no? Amezkatokoa eta beste baten bat, gure sentsazioa beti ona izan da, ikusten dugu eskertzen dela topagune horiek, Eta gero, elikadura mapa eta hiztegia, bai, bueno, ez dakit, no? Pues nahi baduze, han daude. Baina badakigu ja elikadura mapak bai suposatzen du, bueno, beste implikazio puntu bat, Vale, ados. Orduan, aldatuko dut artxiboa eta jarriko dut gaurkoa. Ez dakit ikusten den ala, ez? Orain desagertu da, Vale. Ados, ulertzen dut. Klak. Vale. Orain bai ikusten da Mark. Vale. Bueno, barkatu. Kenduko dut. Gero berriz jarriko dut. Vale, zergatik. Igual hori ikusi baino lehen hasi eskutuen bila, no? Gaur aurkezten dudan proposamena. Barkatu, Aipatu dudan bezala, hasi eskutuen bilan helburua da jakitea edo ikustea ea inguruko baratzetan ea zerbait hazi baten bat gelditzen den oraindik hori, mantentzen baratza horietan. Orduan, gero formakuntza, gero ikusiko dugu zergatik lan egiten dugu honekin, tal. Baina igual, bai, orain botako dizuet. Nola antolatu dezakegu hau? Gero, aipatuko dizuen bezala, zergatik egiten dugu hori, pues, porque ia bertako hazi guztiak desagertu dira. Ia guztiek erabiltzen dute varietate, esan nahi dut, hazi modernoak, no? Enpresek sortutako haziak, eta orain arte gorde edo mantendu duten hazi horiek, pues, bueno, oso zaharrak dira, edo ja hil dira. Orduan, hau da, prozesu, azken 5-6 hamarkadetako prozesu bat izan da, eta prozesu honen ondorioa zein da, pues hori, galdu dugula ia bertako hazi guztiak. Zerbait gelditzen da? Bai, zerbait gelditzen da, baina oso gutxi, no? Eta bereziki, normalean ze aurkituko dugu, barrunak, porrua, kalabaza, tomateak ere bai, baina adibidez, azakiak ia denak galdu ditugu, Eta azakiak begirazatzue zein importantea izan den kultibo hau Gipuzkoako elikaduran, Bueno, orduan horregatik lan egiten dugu hau, eta jakin beharko duzue gauzak gutxi aurkituko dugula, eta normala da, baina orain arte beti zerbait aurkitu dugu, eta batzutan aurkituko ditugu gauza ezberdinak eta guk zuek ez duzue jakinen ea benetan interesgarria den edo zaharra den edo hori. Bueno, horretarako ni hemen nago eta behar bada eskolaz eskola juten naiz, no? Eta zuekin gelditzen gara, edo neguko topaketan etortzen balin basareten, guk orain planteatzen duguna da, neguko topaketan ekartzen dugu dena eta han begiratzen dugu. Baina, bueno, orduan, esan nahi duena da, badituzuela manera ezberdinak ekimen hori egiteko. Porque ekimenak eskatzen du eskolatik ateratzea, hori bai, hala bai. Baina ateratze hau modu ezberdinetan egin dezakezue. Adibidez, eskola batzuek zer egin dute. Ikasle bakoitzak galdetu du bere etxean ea
ze dagon etxeko baratzan. Hori adibidez, herri txikietan egin dute horrela. Eta ikasle batek ez balin badu baratza etxean, pues bueno, hori ja irakasleak antolatu behar du, pues, ikasle guztiek parte hartzeko, ez? Gero, beste eskola batzuk egin dute, hori baita, karo, lehen hezkuntzan edo DBH-en, hori denetarik euki dugu, Eskola bakoitzak zer egin dute? Taldeka, atera dira ikasleak, eta talde handiak, amarreko taldeak eta hori, adibidez DBH-en egin dute hori, eta igual aukeratu dituzte lau baserri, adibidez Anoetan egin zuten bere garaian horrela, lau baserri, eta banatu zuten ikasleak lau taldetan, eta talde bakoitzak joan zen baserri batera. Elkarrizketa sakon eta hori egitea, bi fitxa horiekin eta bai. Gero, beste batzuk egin dute binaka, eta baserri asko, jo que sé, pues dozena bat edo lo que sea, no? Orduan, hori guztiz libre uzten dizugu. Adinaren arabera, edo, pues zuen herriaren ezaugarriaren arabera, errexago edo zailago eukiko duzu. Baita, euki dugu talde osoa bizita bat, edo bizpairu bizita osoa. Hau baita, posible da. Hori nahi duzuen bezala. Horregatik esaten dut, pues, herri txiki batean, igual erresago izango da, pues, jo que se, Altzon, bere garaian egin genuen Altzon. Pues, bueno, Altzoko eskolako ikasle praktikamente guztiek badute baratza etxean, no? Orduan, han egin zuten, pues, ariketa individuala bezala. Baina, hori, individuala, bikoteka, taldeka edo talde osoa, no? Horrela. Eta gero, aurkitatuko aziekin, fitxak bete behar dira, eta gero hori, neguko tailerran partekatuko dugu, edo ezin baduzu agertu, pues, begiratuko dugu, aurkituko dugu manera nirekin ikusteko. Zergatik, zer gertatu zaigu, edo segurazki zer gertatuko zaigu. Askotan, ikasleek eramango dute eskolara interesatzen ez zaizkigun hasi batzuk, gero oraintxe bertan ikusiko dugu hau. Eta hori, benetan interesatzen zaizkigunak aukeratzeko informazio batzuk euki behar dugu, no? Orduan, igual honekin, sartuko naiz formakuntzarekin. Barkatu, itxi dut? Vale, fantastiko. Ados. Ikusten da? Bai, Mark, ikusten da, bai. Hasiekin lan egiten balin badugu, lehenbiziko hitza, agertzen zaigun lehenbiziko hitza, edo hitzak dira landatutako bioaniztasuna. Bioaniztasuna botatzen dugunean, normalean zeri buruz pentsatuko dugu. Elefanteak, baleak, lince iberiko, no? Eta horrelako gauzak. Pues bueno, guk honekin lan egiten dugu landatutako bioaniztasuna. Erderaz, biodiversidad kultibada, no? Edo agrobiodiversidad, no? Nahi duzen, euskolaz normalean erabiltzen dugu manera, moldea, no? Orduan, elikadura, no? Eta, jateko gauza, ez bakarrik, osea, hemen ikusiko duzu, no? Zein eskaketan neurtu edo aztertu dezakegu bioaniztasun hau, ez? Pues, maila ezberdinetatik, no? Goi mailak dira agroekosistemak, no? Agroekosistemak da teoria agroekologikoko segurazki kontzeptu
nagusiena, osea, baratza bat, edo soro bat, edo mendiko, no? Belategi bat, edo lo que sea, sagasti bat, ekosistema bat da. Baina ez da ekosistema, komillas artean naturala, baizik eta kulturala, no? Orduan, agroekosistema bat da. Nun guk ikertu ditzakegu, pues, bueno, ekologoek ikertzen duten gauzak. Ciclos de energía y materia, relaciones de depredador-presa, eta bar, no? Orduan, gure agroekosistema, no? Gero, han barruan daukagu espeziak. Espeziak dira tomate, piperra, letxuga, hau, espeziak ezberdinak. Gero, aldaerak gero berriz ikusiko dugu, no? Aldaerak edo varietateak edo bai, animaliekin dira arrazak, no? Las razas. Eta landareak dira varietateak, no? Espezie baten barruan varietate ezberdinak. Eta gero, adibidez, aretxabaletako tomate loidi, erandioko zapala, pikoluze, no? Feo de tudela, hauek dira varietateak. Eta gero, varietate baten barruan daukagu aldagarritasun genetikoa. Hori, erderaz, esaten dugu, variabilidad genetika. Eta hori, adibidez, aldaera modernoak, enpresek orain sortzen dutenak, apenas ez dute aldagarritasun genetiko hori. Genetikoki, biziki homogeneoak dira. Eta hau da, varietate modernoen ezaugarri importante bat. Baina, aldiz, varietate zaharrak, ahalik eta zaharrago gehiago, varietate bat oso heterogeneoa da. Horrek ze erran nahi du? Erran nahi du, landare bakoitzak ezberdina dela. Osea, badago zerbait amankomuna, biztan da, horregatik varietate bat da, eta hau da, aretxabaletako tomate, eta hau beste bat da, baina varietate baten barruan, landare bakoitzak, bueno, bere zitezunak ditu. Edo, zerbait, adibidez, zerbait gertatzen balin bada, arazo bat balin badaukagu, segurazki, landare guztiek ez dute erantzungo manera berdinean. Igual, batzuek gaizkiago eta batzuek hobekio errekuperatuko dira arazo horietatik, no? Horregatik hain interesgarria den aldagarritasun genetiko hau, Informazio gehiago, bioaniztasun gehiago, baina varietate baten barruan. Oso importantea da hau. Hori neguko formakuntzan berriro ikusiko dugu. Baina, landatutako bioaniztasun kontzeptu honen barruan ere bai sartzen da lurreko organismoak, segurazki entzun duzu, nola lursoroa organismo, bizirik den organismo bat bezala ulertu behar dugula, ekosistema bat bezala, noski. Baina hori baita, osea, lursoroan bizi diren izaki guztiek osatzen dute landatutako bioaniztasuna. Eta ere bai, beste, ez dakit, animaliak edo ondjoak edo bai, vegetalak inguruan ditugunak. Baita barruan, laborantza biologikorako eta beheren osantzun, hauek dira, adibidez, guk daukagu plaga bat, pulgoia, eta badakigun bezala, txantxangorriek jaten dute pulgoia, horrelako izakiak. Eta gero baita inguruak, inguruan ditugun bizitza, ekosistemak. Hau, honekin gauza gutxi egin dezakegu, inguruan duguna, hau da, baina kontutan hartu behar dugu importantea dela. Batzutan arazo batzuk ditugu horregatik, hiriko baratzetan, batzutan arazo batzuk ditugun eta guk adibidez mendian bizi dugunok ez duguna ditugun arazo horiek. Orduan, zeinek diren landatutako bioaniztasunaren funtzioak, Eta hau da, alde batetik, elikadura segurtasuna, produktibitatea, karo, produktibitatearekin arazo bat daukagu, eta da, nola neurtzen dugu produktibitatea. Eta normalean, ekonomia
ez dakit nola esan, no? Akademikoan edo hegemonikoan kontatzen da zentzu oso estu batetik, no? Zenbat kilo hektareaka edo langileka, eta guretzat hau da, bueno, pues jo que sé, no? Baztertzen dituzu hainbat variable eta hainbat pues, bueno, eta gure ustez kontutan hartu behar dira horiek, no? Jakiteko benetan zer esan nahi du produktibitatea hori, Baina, hala ere, bueno, gero, igual ez hainbeste gure, no? Hemen Europako, no? Europa mendebaldeko, no? Landa eremuan, baina beste lekuetan, eremu hauletan, basoetan eta desagertzeko arriskuan dauden espezietan nekazaritzaren prezioa murrizten du. Bueno, hemen agrokosistema konkorrak, ez dut irakurriko, zenta, hemen duzu. Hori, bai, hori mundu mailan, no? Esan dezakegu, baina gero beti niri gustatzen zait aipatzea bat eta da segurazki batzuek ez duzue ezagutuko agroekologia hitz hori, baina agroekologia da paradigma berri bat, nun alde batetik ikertzen dugu gure ekoizpen sistemak, no? Esan nahi dut baratzak edo aipatu dudana leheno, gure agroekosistemak, no? Ikertzen ditugu. Agroekologiak edaten du asko nekazaritza tradizionalatik. Agroekologia Hego Amerikatik dator, orduan pueblos campesinos, no? Horiekin egiten du. Baina azpimarratzen du beti agroekologiak nekazaritza tradizionalaren jakinduria edo esperientzak edo ezagutzak, no? Orduan, badakigun bezala mundu mailan nekazaritza tradizionalaren oinarri bat izan da bioaniztasuna. Ekoizpen modernoaren ezaugarri igual definitiboena da kultiboak, no? Osea, bakarrik espezie bat eremu handietan nun biokimikoen bitartez, no? Fitokimikoen bitartez eta hori hiltzen dugu beste guztiak, landareak, no? Herbicidas edo animaliak, no? Insecticidas, fungicidas, tal, eta dena artifizializatuta dago espezie bat bakarrik atope emateko, no? Orduan, bioaniztasuna dago oinarrian. Eta agroekologo famatu batzuek beti aspalditik esaten dute. Gure helburua zein da? Gure agroekosistemak iraunkorrak izatea, no? Eta nola lortu dezakegu helburu hori? Pues gure tresna handiena da bioaniztasuna. Eta nola aipatzen dute errex esateko? Adibidez, hartu ezazue oian bat, edo laku bat. Hau, por definición, da ekosistema iraunkor bat, no? Guk, gure baratza, adibidez, edo gure agroekosistemak, mantentzeko guk eman edo sartu behar dugu energia eta materia. Materia, ximaurra, adibidez, eta energia gure lana. Zergatik, pues, gure agroekosistema egoera berezi eta zehatz batean mantentzeko. Pues, nik nahi dut letxugak ongi hastea, no? Eta horregatik atxurtu beharko dut, ongarritu beharko dut, igual belarrak, jo que se, no? Pues, sobera handitzen balin badira, pues, kenduko diot, eta bar, no? Hori, gero badira eskola asko, nekazaritza ekologikoa egiteko, eta kada maestrillo, baina guk mantenduko dugu gure ekosistema hau egoera zehatz batean. Interesatzen zaigun egoeran. Eta hori lortzeko gehitu behar diogu energia eta materia. Baina gure, ordun iraunkorra izateko esan nahi du, ahalik eta materia eta energia gutxiago gehitu edo sartu behar balin badiogu, iraunkorrago izango da, no? Ordun, negutegi bat nun lan ekoizten dute bakarrik, jo que se,
tomateak hidroponikoan, no? Lurrik gabeko sistema artifizial honekin, gehitu behar diote sistema horri materia eta energia atope, no? Atutiplen. Baina, gure helburua da murriztea sarrera hoiek. Eta ordun, zer esaten digute agroekologoek? Gure agroekosistema hurbiltzen balin bada ekosistema natural batera, gure sarrerak murriztu ditzakegu. Ordun, eta nola lortzen dugu hori? Bioaniztasunarekin. Bioaniztasuna da oinarri, handiena. Zergatik? Porque zergatik oian bat mantentzen da? Bueno, mantentzen. Dinamikoki ulertuz, baina mantentzen da. Guk ez dugu gehitu behar oian bati materia eta energia, mantentzen da. Eta bere dinamiko propioak egiten du. Eta dinamika horiek zerk neurtzen du edo bideratzen du? Bioaniztasuna. Izaki hoien arteko harremanak eta hori, no? Orduan, agroekosistema biodiverso batean gure sarrerak murriztu dezakegu. Eta hori ikertu dute nekazaritza tradizionaletan, no? Ameriketan edo Afriketan, Asian, eta bar. Eta gure inguruko landa eremuan ere bai ikertu izan dira. Gipuzkoan, Pirineoan, berdintzait, no? Orduan, horregatik hain importantea da bioaniztasuna. Hori, aparte, parentesis artean, eskolako baratzei buruz aritzen garelako, bioaniztasunak eskaintzen dizkigu hainbat aukerak ariketak egiteko ikasleekin. Ez dakit, piper ezberdinak ezagutzeko, neurtzeko, izaki ezberdinen arteko harremanak ikertzeko, eta bar, no? Hori ikasturtean zehar, eta bar, ikusiko ditugu aukera batzuk, horiekin egiteko. Aipatu dudan, igual, bueno, un poco a lo bruto, esateko, baina, bueno, nik uste dut, bai, bilduma bezala, ez da hain gaizki, ikusten duzu hau, Osea, nekazaritza tradizionala eta nekazaritza industriala, zein logikoa datzan sistema bakoitzaren azpian, no? Lehenbizikoa, no? Haziak ingurura egokitzen dira, edo ingurua hazietara egokitzen da. Hau, igual, niretzat euskaraz aipatzeko da zaiena, baina nekazaritza tradizionalaren logikoan guk daukagu, karo, haziak badakizuen bezala, duela gutxi gora bera 10, 12, 8,000 urte hasi ziren domestikatzen, ez? Eta munduan zehar bidaiatu dute. Nola bidaiatu dute? Ez dakigu. Ez duelako idatzi, baina, bueno, eskuz esku, no? Bai, pues, nekazariek, los pueblos campesinos, mugitu dute haziak munduan zehar, no? Eta hazi bakoitzak egokitu dute bere lekura. Adibidez, aspalditik garia, no? Gipuzkoan, adibidez, duela gutxi arte, gariz beteta zeuden. Ordun gari hori, badakigun bezala, no? Medio Orientetik, Mesopotamiatik etorri zen, eta egokitu zen Europa guztietan, bueno, mundu guztietan, no? Gero, askoz berandugo, artoa, adibidez, edo babarruna, Amerikatik etorri zen, eta begira ezazue, ea ongi egokitu zen artoa Euskal Herriko kantauri aldekora. Orduan, lan hori, no? Egokitze lan hori kolektiboki eta anonimoki egin zuten, baina egokitu zuten hazi horiek bertako ezaugarrietara. Bertako ezaugarriak zen lursoroa, no? Edafologia, baita klimatologia, no? Eta bar, no? Eta baita gustukoak, eta baita kostumbres, edo oiturak, edo, jo que sé, pues, subjektiboagoak.
Zuk egokitzen duzu zure hazia. Eta nola urte oro landatzen eta aukeratzen. Zeinek diren gehiago gustatzen zaizuna. Hori ikusiko dugu baita ondoko tailerretan. Aldiz, nekazaritza industrialean kontrakoa egiten dugu. Enpresen teknikariek sortzen dute, hori duela bigarren mundu maiko gerlatik ondoren, iraultza berdea, no? La revolución verde, gertatu zen, no? Los años 50, 60, eta hortik honea, enpresek sortzen dute hasi berriak, eta hori egia da normalean, osea, kasu gehienetan asko ematen dute, bueno, potentzial handia dute kilo asko emateko, baina hori ez txikia, zuk egokitu behar duzu ingurua behar denari, osea, eiek esaten dizute, bilu, hartu ezazu, hartu hori, hartu hibrido hau. Horrek emango dizu ezakit zenbat tonelada por hektarea, ados. Baina, zuk eman behar diozu, ongarria, fitokimikos, edo barazkiekin gehiago, eman behar diozu negutegi bat, behar bada berogailuarekin, ezakit zerekin, orduan, zuk ematen balin badiozu inguru artifizial hau, egia da, asko, ematen dute. Batzutan, varietate zaharrak, bueno, parekoan daude, kilon aldetik, baina egia da, eta hori onartu behar da, enpresen teknikariek ongi egiten dute, eta asko ematen dute. Gero, eta guk esaten duguna da, ados, kilo asko, baina ze prezioak ordaintzen duzu hori lortzeko. No? Kutsadura, no? Ura azpiko kutsadura, aldaketa klimatikoa, badakikon bezala, eta bar. No? Eta beste prezioa ordaindu dena da, eta hori tomatearekin argi ikusten da. Azken hamarkadetan, ze bilatu dute enpresen teknikariek? Tomate bat, zuk mozten duzuna, eta gero aste batzuk irauntzen duena itsasontzi batean edo supermerkatuko atal batean, usteldu gabe. Long life esaten diren varietate hauek. Baina zer gertatzen da? Bidean, hobekuntza bide honen zer galdu dute? Zaporeak, usaiak eta hori. Haiek badakite hori, eta ja badu urte batzuk, atope ibiltzen dira, bilatzeko tomate bat zapore duena eta usaia duena, eta long life dena. Oraindik bidean daude. Bueno, RAF, no? Handago, osea, lorpen batzuk euki dute, baina benetan atope daude bilatzen hori. Aldiz, bertako tomateak edo tomate zaharragoak, pues, sabore, no? Propiedades organolépticas horien aldetik hobekio dira, hori dudarik gabe, lehiaketa guztiek irabazten dute horiek, baina igual merkaturatze bide luze horietarako ez dira egokiak. Hori adibidez letxugakin gertatzen da, eta bar, no? Vale. Gero, bigarrena aipatu dut, nekazaritza tradizionala ardatzen da bioaniztasunaz, eta besteak monokultiboa eta erosion genetika. Erosio genetikoa da mundu maiko varietateen ez dakit nola da, perdida, galketa, edo, bueno, galdu dugun dena, hau esaten da, orokorki erosio genetikoa. Eta gero, eta hori, jo que se, igual lehen hezkuntzan zailago den lantzeko, baina bigarren hezkuntzan guretzat oso importantea den gai bat da hirugarrena. Hasi amankomunak edo hasi privatizatuak. Hori gaur ez nahi sartuko honekin, baina benetan igual segurazki denek entzun duzue Monsanto izena, ez? Eta bitxi da, guk hasiekin lan egiten dugunoi, bueno, niri berezi egiten zait, Monsanto izatea, ez dakit, iaia,
enpresa famatuena, no? Osea, guk pentsatzen bale badugu, kapitalismoz, igual Coca-Cola, McDonald's, baina segurazki Monsanto agertuko zaigu gure buruan, gure imaginarioan, no? Eta Monsanto da mundu maiko azien enpresa haundiena. Duela urte batzuk, Bayer, la de las aspirinas, Bayerrek erosi du Monsanto. Eta orduan, ja, Monsanto ez da gehiago ateratzen, baina, bueno. Privatizazioaren asuntua oso lutzea da, norbaitek interesa balin badu egin dugu argitaratu ditugu material batzuk eta hori ditugu, bereziki privatizazioari buruz, baina, bueno, hori aparte utziko dut. Baina ez dugu lan egingo gaur eta beste jardunaldietan, baina horrek ez duzen nahi garrantzirik ez duenek. Vale, eta gero ikusiko duzue lan datu batzuk. 20. mendean, planetako landatutako bianesaren 195 desagertu da. Hori ez dakigu, hori datu horrek emantzun duela 2000 botazun FAOk, bueno, ez dakite euskaraz barkatu nola izena duen FAOk. FAO da la Organización de la Alimentación y la Agricultura de la ONU, no? Orduan, nola haiek bota dute datu hori, pues denok onartzen dugu, baina nik esaten dut, bueno, ezin da jakin hori. Zergatik ez dakigu. Hasteko ez dakigulako zenbat varietate zeuden. Azpian ikusten duzu, historian zehar hasi, landare espeziatik 7.000 espezie. Eta gaur egun bakarrik gutxi gora 21. Baina 7.000 espezie, baina varietateak adibidez, esaten da, Andeseetan, bakarrik Andeseetan, badirela 7.000 varietate patata. Esaten da, Peninsula Iberikoan, duen 100 gutxi urte, 20. mendearen hasieran, bazirela gutxi gora bera, 1000 varietate garia, oloa, sekale eta garagarra, lau hoien artean, sekale no, barkatu, garia, garagarra, oloa y centeno, que nunca me acuerdo cómo se llama en euskera, lau hoien artean, 1000 varietate bakarrik Espainia eta Portugalen. Esaten da, Asian, egon direla 100 varietate arroza. Orduan, ezin da jakin zenbat varietate egon diren historian zehar. Eta ez dakigu zenbat gelditzen diren gaur egun. Baina, haiek esan zuten gutxi gora bera, 3 galdu direla. Horrek, zer erran nahi du? Horrek, erran nahi du, Europan edo Ipar Amerikan galdu dugula iaia dena. Zergatik, Hego Amerikan, Afrikan edo Asian, hemen baino askoz gehiago mantentzen direlako. Gero, adibidez, tomatearekin, Gipuzkoan landatzen diren tomateen iaia denak ez dakigu, datu hau da gutxi gora berako datu bat, Jak dira. Jak da tomate hibrido bat, Monsantoren varietate bat da, varietate privatizatu bat da, eta ia ekoizten den eta saltzen den guztiak Jak dira. Eta saltzen ez bakarrik dendetan fruituak jateko, baita plantela, mintegietan edo azoketan saltzen den ia plantel guztiak Jak tomatea da. Ongi ematen du, kilo ematen ditu, eta jende hau nitz maite du varietate hau, egia da. Baina, igual ez dakit denborarik eukiko dudan gaur hibridoa zer den aipatzeko, eta hori, baina, bueno, askok hori gaizki ikusten dugu. Adibidez, Euskolabel duen tomate ia dena, eta nik esango nuke gaur egun ja dena, Jak tomatea da. Eta adibidez, Jak Asiak ekoizten dira Peru edo Vietnamen, gero bidaiatzen dira Holandara, han dago Monsantoen Europako bulego nagusiena, han frogak egiten dira eta hori, eta gero joaiten da
Murtzia edo Almeriara, eta han ekoizten dute plantela, edo baita Nafarroko Erriberara, eta handik bidaiatzen dira ja landare txikiak Gipuzkoako mintegi txikitara, Ibarrakoak, Segurakoa eta bar, eta hoiek salerosketa egiten dute, eta haiek saltzen dute Ordiziako azokan, Tolosako azokan, Hernani, eta bar, eta bar. Labretxan, berentzait. Orduan bai, euskal tomate hau, bai, fruitua, bai, landatutako dago Gipuzkoan edo Euskal Herrian, baina begiratzen balin badugu ziklo osoa, ja, beste kontu bat da. Eta gero, bueno, azken datua hori, oligopolio edo ia monopolio. Hori ja, datu horiek ja urte batzuk dituzte, eta gaur egun ja Monsanto Bayer barruan dago, orduan datu horiek ja eskandalosago dira gaur egun. Hori prozesuan gaude eguneratzeko, eta negu honetan batekin gabiltza, eta eguneratuko dugu datu horiek. Eta gero ja, ia bukatzeko zergatik lan egiten dugu bertako baritatekin. Nik esango nuke badirela, eta hemen ikusten dituzuenak dira arrazoi, lehenbizikoak dira arrazoi praktikoak, agronomikoak, hobeto egokitzen dira, nekazaritza ekologikora, hori zentzu baritate zaharrak sortu ziren nekazaritza tradizionalean. Eta nekazaritza tradizionalak nola lan egiten du? Pues, insumo kimikorik gabe, fitokimikorik gabe, ongarri kimikorik gabe, sistema diversoetan, eta bar, no? Orduan, logika berdina da. Orduan, bueno, a priori ongi funtzionatuko dute. Arazoak balin baditugu, no? Perturbazio baten bat balin badaukagu, aldagarritasun genetiko horrek emango digu erantzun ezberdinak. Batzuk gaizkago, batzuk hobeto, eta bar, no? Bueno, jo que se, arrazoi agronomiko batzuk badira, baina baita badira arrazoi komertzialak, ekonomikoak, eta gero kulturalak, eta bar. Komertzialak zeinek dira, no? Hemenek esan duzue, kasu askotan kontsumitzaileek gehiago preziatu ditzaketen gaitasun organoleptiko hobeak dituzte. Eta hori, igual batek pentsatuko du, tonteria bat dela, eta ez da tonteria bat. Hori, Gipuzkoako baserritar bat baino gehiagok esan digu, bere garaian adibidez, Aritxabaltzako tomatearekin, no? Azten zenean, batek baino gehiago esan digu, eske ni merkatura noa, ni ekologiko naiz, eta txikia naiz, eta desberdindu behar dut nire produktua, eta nire prezioak ez dira besteen prezioak, altuago dira, eta tomate horrek asko lagundu dit, nire salmentara, asko lagundu dio. Eta honekin kasu askotan ikusi dugu. Gero, batzutan, egia da, produktu batek lortzen balin badu, ez dakit, no? Fama edo arrakasta, horrek asko laguntzen dio die baserritarrei. Eta adibide, ezagutzen dugun adibide argiena da, Tolosako babarruna. Zein barietate ditugu zaharrak, famatuak edo zabalduak? Bakarrik Tolosako babarrunak Gipuzkoan, esan nahi dute. Eta Tolosako babarrunak prezio bat dauka, eta esparro handietan ekoizten dena ez daukana. Eta horrek asko lagundu dio laborari zehatz bati, baina baita inguruko sektor primarioari. Eta gero, tokiko azkena, tokiko kulturekin harremana dauka. Eta guretzat hori oso importantea da. Eta igual zuen kasuan eskolan lan egiteko nik hori ikusten dut. Aziekin lan egiteko lan horrek eramango digu esparru kulturalera. Eta igual zure ikasleen adinaren arabera, modu batean edo bestean, baina sartuko gara lantzea historia garaikidea, baina historia nola aldatu den gure herriak azken hamarkadetan, nola aldatu den gure lurrerakiko dugun harremana, nola dirudi gure herrietan bizkarra emango diogula lurraldeari,
nola aldatu diren eta noraino aldatu diren gure elikatzeko manerak, no? Zer jaten dugun, zer irekitzen balin badugu gure frigorifikoa zer aurkituko dugun, nondik datorren, eta bar, no? Eta guk ulertzen dugu hazi bat ondare biokultural bat bezala. Eta bai, ondarea dira, ez dakit, bersolaritza, dira ermita romanikoak, eta ez dakit zer, hori bai, ondareak dira, baina haziak baita dira guretzat funtsezko oinarri bat, no? Eta batzutan hori ez da hain argi ulertzen edo gogoratzen. Eta ja, bukatzeko azken minutuak, igual komeni zait gauza batzuk aipatzea. Batzuk utziko dut, zenta neguko tailerrean berriz ikusiko dugu, baina bai interesatzen zait gauza batzuk aipatzea gaur, hazi eskutuen bila orain egingo duzuelako. Eta batzutan gauza bereziak eta interesatzen ez zaizkigunak iritsi dira eskoletara. Ikasle baten bat, edo batzutan, eramaten dute eskolara zuek eskatuko diezue ikaslei. Baizue, antolatuko dugu hori, nolabait, banaka, bikoteka, taldeka, eta joanen gira inguruko baratzetara ikustea, ea zein hasi aurkitzen, ze hasi eskutuak aurkitzen ditugun. Eta batzutan ze topatu dut erositako haziak haur batek eraman duela eskolara. Pues han norbaitek ez du ulertu ariketa, no? Eta batzutan niretzat oso erresa da jakitea hazi hori erositakoa dela, adibidez, hazi oso txikiak ongi perfektoki garbitzeko edo makina batekin garbitzen duzu edo ezin da. Eta adibidez, porru bat, no? Porrua edo tipula igual dira, berdintsuak dira haziak, baina normalean hori erresa da, baserri batean aurkitzea nun porru haziak gordetzen dute. Porru haziak garbitzeko, dena hazi horiek dira beltzak. Eta lastoa edo ostoen arrastoak eta hori iaia xuriak dira. Zuk eramateko eskolara bote bat edo sobre bat nun dena haziak dira, garbi, hori edo makina batekin egiten duzu. Gero, bueno, badago beste manera bat, baina normalean zuk garbitzen duzunean zure etxean ez duzu hain perfecto utzi behar, hori saltzeko bai derrigorrez ongi garbitu behar duzu, baina normalean ez dugu hain beste garbitzen, no? Eta adibidez, hori behin gertatu zidan zanahoriarekin. Eta, claro, zanahoria hasteko oso arraroa da, ia inork ez du egiten hazi horiek bere baratzen. Eta ikasle batek eraman zuen eskolara hazi batzuk, zanahoria. Eta garbi. Eta, claro, hori bai. Osea, zanahorian hazia garbitzeko makina batekin egiten duzu edo ezin da. Eta orduan, aur hori bere etxean, aipatu zuen, eskolara eraman behar dut haziak, eta aita batek edo ama batek edo aitatxi batek irekizun erositako sobre bat, eta eman zion hori ez digu ezertako balio, no? Orduan, hori ulertu behar da. Bilatzen dugu, mantentzen duten haziak. Horretarako ditugu bigarren fitxa, hazien fitxa. Eta han, galdera batzuk agertzen dira. Noiztik gordetzen duzue hazi hori etxean. Nundik etorri zen hazi hori. Zein ezaugarriak diren, nola egiten duzue aukeraketa, no? Zeinek dira landariak zuek aukeratzen duzuena haziak gordetzeko eta bar, no? Orduan, fitxa horiek normalean betetzen dituzue, eta guk asko eskertzen dut, baina benetan oso importantea da. Hazien fitxa hau oso importantea da guretzat. Bestenaz, bueno, batzutan nik egin dut, eta segituko dut egiten, zalantzak balin baditut, eta interesgarria, nik pentsatzen balin badut, ostia, igual, hazi hori oso interesgarria da, eta hori azpimarratzeko gauza bat da. Benetan, hartu behar duzue ariketa hori, ariketa bat da, ikaslekin lantzeko, ados. Hau da, argi, baina
batzutan, eta ez behin edo bi alditan, no, gehiago, gauza oso interesgarriak aurkitu dugu ekitaldi honen esker, eta orain arte ezagutzen ez genuna. Eta nik parte hartu dut Euskadiko hasisarean, orain bakarrik nago Nafarroko hasisarean, ni Nafarroan bizi naizelako, baina nago sartuta Aleka elkartean, osea, Gipuzkoan lan egiten dire, hasiekin lan egiten dugun, jo que sé, no? Esparruetan, hasi horiek ez genuen ezagutzen. Eta hori ezagutu ditugu ekitaldi honen esker. Orduan, a ber, sin presiones, baina guretzat benetan altxorrak aurkitu ditugu ekitaldi honen esker. Orduan, fitxa horiek balio digute, baina nik ikusten balin badut zerbait interesgarria den, eta igual fitxan ez dut argi ikusten, nik joanen naiz zuen laguntzarekin, baserri honetara. Bueno, total. Hori esateko, pixkat, hasi bat zer den, hori ikusiko dugu neguko tailerran. Ugalketa vegetatiboa ere bai, no? Osea, adibidez, hori batzutan gertatu zaigu. Bueno, landare guztiek botatzen dute haziak, bueno, guztiek ez barkatu. Garoak botatzen dute esporak, no? Baina, bueno, garoak, aparte, badakizuen bezala oso landare mota, landare zaharrak diren garoak, no? Baina, bueno, horiek aparte, denek botatzen dute haziak, no? Ugalketa sexualatik dator hazi bat. Baina gero, landare batzuk ugaltzen diren forma asexualan. Eta hau zer da? Pues patata bat, tuberkulo, bulbo, no? Tipula, baratxuria, eta bar. Batzutan gertatu zait. Patata bat eraman du ikasle batek eskolara. Bueno, hori ongi dago. Igual eskolako baratzen landatu dezakezue. Baina haziak bilatzen dugu, haziak. Besteak ezin dira konserbatu, ezin dira gorde, eta nik esaten dizuet, patatak bertakoak ez direla, baratxuriak ez daude. Tipulak bai, baina etxalde batean, edo baserri batean, gordetzen badute tipulak, haziak eukiko dute. Orduan, haziak interesatzen zaiguna dira, haziak. Gero, baritateak ikusi dugu. Gero, bertako aldaerak, ados. Bueno, bertako aldaerak, guk beti esaten dugu bertako varietateak. Baina, ideia hau ez da ideia zientifiko bat. Osea, espezie, varietate, familia, hau bai, dira kontzeptu zientifikoak. Baina, bertako hau ez da kontzeptu zientifiko bat. Eta, bueno, berdin du, Eta honekin zergatik esaten dizuet, no? Porque, claro, badakigun bezala, tomate edo artoa edo babarruna, bueno, ia denak kanpotik heldu zaigu. Igual, beranduegi edo goizegi, goizago edo beranduago, baina kanpotik etorri da. Orduan, zergatik esaten dugu bertako, no? Eta hori askok esaten dugu, joder, autoktono kontzeptu hau landatutako landarentzat ez dela egokia. Bueno, ados naiz. Horregatik esaten dugu bertako. Eta guk erabiltzen dugu, bueno, guk esan nahi dut, aziekin lan egiten dugun denok. Eta da, azpimarratzeko hazi hau bere garaian kanpotik etorri zen, eta bertako ekoizle laborariek egokitu zuten hemengo egoetara, no? Eta egoera horiek aldatzen direnez, urtero landatu behar ditugu, eta aukeratu zeinek diren gehiago gustatzen zaizkigunak, edo hobeto funtzionatzen dutenak, eta bar. Horregatik guk, beti alde egongo gara, beti esaten dugu, badira, hazien bankuak, ez? Gobernu guztiek badute hazi bankuak, edo unibertsitateek, gure kasuan Neikerrek Arkauten, han Gasteizen badauka hazi banku bat. Gero igual entzun duzuen, nola Noruegan badago la cripta de las semillas, Svalbard, Irland, no? Lurrazpian, ados. Baina guk beti alde egongo gara haziak gordetzea bizirik. Horrek esan nahi du urtero landatzen eta egokitzen eta aukeratzen. Eta gainera aldaketa klimatikoarekin gehiago.
egokitu beharko dugu gure haziak etorriko zaizkigun aldaketetara. Eta hori nola egingo dugu urte guziz landatzen, eta hobekuntza hori, no? Hori neguko tailerran eta 3. tailerran ikusiko dugu, hobekuntza hori edo egokitzen hori. Vale. Gero, eta ja, bukatzeko, bueno, ez 3 kontzeptu. Hibrido, transgeniko eta hazi endekatuak. Transgeniko. Denok entzun dugu transgeniko, ¿no? Transgénicos por aquí, transgénicos por allá, no sé qué. Vale. Transgeniko experimentalak asko dira. Baina merkatuan, osea, saltzen direnak, esan nahi dut, haziak, oso gutxi dira. Eta Europan bakarrik ekoizten da artoa. Gero, ekologikotan ez dauden abere guztiek jaten dute artoa eta soja transgenikoa. Baina soja transgenikoa Hego Amerikatik dator. Orduan, gure elikadura sisteman bakarrik, nik esango nuke, bakarrik artoa eta soja ditugu transgenikoak. Baina haragi, arraultza eta esneki konbentzionaletan denek transgenikoak jandute. Ekologikoek ez, baina beste guztiek nik eskua zuan jartzen dut. Behi guztiek, ardi guztiek eta oio asko, oio txerri denek ekologikoak ez balin badira, transgenikoak jandute animali hoiek. Artoa edota soja. Igual bat dago, baina ezke benetan pentsu ekologikoa askoz kariago da. Horregatik, bat ekologikoa ez badago, ekologikoan ez badago, pentsu konbentzionalea emango die berei, eta horrek, iaia fijo, ziur artoa, eta askotan soja eukiko du. Baina transgeniko, orduan, barazkietan ez ditugu hazi transgenikoik, ez daude. Existitzen dira, bai, experimentalak bezala. Gero badago algodoia, Andaluzian, eta Ipar Ameriketan beste mundu bat da. Baina Europan ez dira landatzen eta transgenikoak ez dira onartzen gizakiok jateko, bakarrik aberek jateko. Orduan, a priori, transgenikoak utziko dugu kanpo, baratzean ez ditugu lortuko. Baina hibridoak bai, eta hori bai interesatzen zaigu gaurko saioan. Hibrido F bat zer da, hau. Eta gero eta baritate gehiago hibridoak dira. Erosten balin baduzue hazien sobretxo bat, hibrido balin bada, agertu behar da. Eta normalean agertzen da F bat. F bat esan nahi du lehenbiziko belaunaldia. Badakizue Mendel iarren ariketak, A mayúscula, A minúscula, B mayúscula, B minúscula, hau lehenbiziko belaunaldia, F bat da lehenbiziko belaunaldia. Hibridoak ez dira transgenikoak. Orain arte, transgeniko bat egiten da laborategi batean ingenieria genetiko tekniken bitartez. Hibridoak orain arte egin dira eskuz, lan manuala. Lehenbiziko hibridoak sortu ziren 1900 hogeian, 30an, 26an eta hori estatu batutean lehenbiziko hibridoa hartu bat zen. Baratzetan lehenbiziko hibridoak atera ziren 60garren hamarkadan, 70garren hamarkadan eta hortik. Eta orain, bertako baritateak ez balin badira, baritate zaharrak ez balin badira, nik erranen nuke. Kalabazina, pepino, piper asko,
Osea, kalabazin guztiak, iaia guztiak, pepino guztiak, azaki, iaia guztiak, zanahoria, ez hainbeste, tomate asko, ze gehiago, tipula ere bai, bueno, badira, gero eta gehiago. Babarrun, lekalekin ez, hori ez. Vale, hala ere badira hibridoak ez diren baritateak ere bai. Orduan, zer da hibrido bat? Hibrido bat da nola egiten dute hibrido bat. Eta hartzen dute bi baritate, bi parental, genetikoki oso homogenoak, líneas puras, erraiten dute gaztelaniaz, eta bi parental horiek kuruzatzen dute. Eta kuruzaketa hortik ateratzen den lehenbiziko belaunaldia, hau da F1, saltzen dena. Normalean, zertarako egiten dute hau? Lehenbiziko belaunaldi horiek asko, edo gehiago ematen dute, kilo gehiago, baina gero eta gehiago hibrido horiek daramatze erresistentzia bat. Adibidez, piperrek konbentzionalean landatzen balin baduzu, hidroponikoan, no? Oso eredu intensibo batekin landatzen balin baduzu, Bizkaian adibidez, Gipuzkoan ere bai, baina Bizkaiko negutegi handietan, badaukate arazo importantak virus batekin, no? Virus del mosaico del tabaco. Virus horrek dexente atakatzen die negutegi horietan. Baina, laborantza ekologikoan, eta hori biolur da Gipuzkoa maiko laborantza ekologikoaren elkartea, biolurreko nekazaritza teknikariak esan zigun bere garaian. Gure kideek, laborari ekologiko profesionalek, ez dute apenas arazoik honekin. Eta lur soro sano, osasuntxua balin badaukazu eta hori, virus hori bai badago, baina igual planta bat atakatzen du, edo bi, eta orduan bai kendu behar da, eta landare hori, ez virusa zabaltzeko, baina arazo txiki bat da, beste arazo bat dituzte, agronomikoak, baina arazo hori ez daukate. Baina eredu intensiboan ekoizten duten piperrak, benetan arazo bat da. Orduan, hibrido batzuk badaukate ja erresistentzia, virus horretekiko erresistentzia. Orduan, zer gertatzen da hibridoekin? Zuk daukazu bi parental oso homogeneoak, genetikoki oso, nola egiten dute, nola lortzen dute homogeneidade hori? Bakoitzak bere buruarekin ugaltzen dituzte gutxi gorabehera 9-10 aldiz. Orduan oso homogeneoak. Ez dakit genetikaz nola ibiltzen zareten, baina bere garaian, aipatzen duten bezala, badirela los alelos, geneen leku bat, eta bi kadenak ditugun, A maiuskula eta A maiuskula berdintsuak dira, edo A maiuskula, A minuskula, ezberdinak, homozigosis edo heterozigosis. Pues, parental horiek daukate homozigosis asko, muy homozigóticos. Leku haunitzetan, bi aldekoak berdintxoak dira. Informazio gutxi, oso homogeneoak. Eta kursatzen dute hori, eta ateratzen da F1, lehenbiziko belaunaldia. Zer gertatzen da? Guk erosten dugu jack bat, tomatea, plantela, ekoiztuta hasi honekin. Hasten da landarea eta ematen dizkigu fruituak. Hartzen ditut bi tomate, ateratzen ditut hasiak eta datorren urtean ereinduko ditut hasi horiek. Bueno, bigarren belaunaldia, F2, erderaz erranen dut errex eta azkar. Deriva de forma aleatoria e impredecible hacia los dos parentales. Guk ez dakigu ze aterako den bigarren belaunaldian. Estable ez delako. Da kuruzaketa bat, baina ez da estable. Varietate bat, estable da. Zuk ongi egiten balin baduzu, nahazten ez bada beste varietate batekin, estable da. Urte batetik bestera, berdintxoak da. Berdintxoa. Pues, jo que sé, horrela delako. Baina, hau, hain forzatu bat den kuruzaketa, ez dela estable.
baina forsatu, esan nahi dut, hori egiten dute eskuz, Horregatik hibridoak ekoizten dira Perú, Chile, Vietnam, China, porque es un trabajo de chinos, porque hartu behar duzu, pentsatzen zuen, tomate, badakizuen nolakoa diren tomaten loreak, eta hartu behar duzu, la parte masculina del tomate y caparla a unas, y de la otra coger el polen y fecundar a mano las... O sea, una locura. Ordun, hibridoak orain, gaur egun, azken urtetan baita, badirela beste teknikak laborategian egiteko, baina ez da transgenia. Transgenia da, zuk hartzen duzu, hemendik ADN esati bat eta gehitzen duzu laborategian beste bati. Espezie berekoa edo normalean beste espezie batetik, no? Bakteria batetik edo berdintzait, beste animal batetik, lo que sea. Hibridoak ez dira transgenikoak. Ez dute hartzen ADN esati bat eta gehitzen, no. Denak dira kurusaketak, zakit, ez, osea, besteak, osea, transgeniko bat egiteko, gaineratu, osea, gainditu behar duzu barrera ikaragarrizkoa, no? Bakteria eta landare bat, edo animal eta landare bat. Hori, hibridoak ez, da? Tomate batekin, beste tomate batekin. Piper batekin, beste batekin, no? Vale. Luzeago da, baina, bueno, utziko dut hemen. Eta gero, hasi endekatuak. Hori igual, aurkituko duzue, parentesis bat. Hori bi aldiz gertatu zait, eta, ostia, bizkat, arriskutsua ikusten dut. Baserritan, askotan, haziak erosten balin badute, artoa, aukera daukate herriko kooperatibetan erostea, orain ja ez da saltzen, orain ja ez da saltzen, baina igual oraindik daukate etxean. Duela gutxi arte saltzen zuten haziak tratamendu kimiko batekin. Eta orduan zuk ikusten duzu, artoak rosa fuksia, fosforito, edo urdina fosforito. Eta horretarako daude fosforito. Azpimarratzeko hau fungicida edo insekticida edo biak direla. Ezin dela jan. Eta hori bi aldiz gertatu zaigu. Haur batek eraman du eskolara, hasi eskutuen bila ekitaldi barruan, hasi fuksia, fosforito. Ostia, hori oso toksikoa dira, orduan kontuz, honekin, no? Gaur egun debekatua da, hau, ja ez da gehiago egiten, duela urte batzuk. Baina, igual, baserritar batek oraindik dauka la palanquilla etxean, no? Eta gero, bukatzeko eta honekin utziko dut, eta hau aziendekatuak, hau da, neguko tailerran ikusiko duguna, baina igual, agia behar bada zuen prospekzio, no? Honetan guk esaten diogu prospekzio lana hori, jutea baserrietara edo herrietara ikustea ea zer gertatzen den, zer aurkitzen dugun, hau da prospekzio lana, hasi munduan. Pues bueno, zure prospekzioan behar bada norbaitek erranen dizue. Nik gordetzen dut hau, baina endekatua da, se ha degenerado. Eta horrek bi gauza normalen esan nahi du. Eta bi arazo horiek, dira endogamia, no? Gure kasuan bezala, lehengusoen artean eskotzen balin bazara, hori ez da ideia ona, pues hori landaren artean gauza bera, endogamia, edo hibridazioa, bi baritate ezberdinak kurusatu dira. Bueno, bi arazo hauek dira arazo handienak gure baratzan haziak ugaltzeko. Eta hauek dira neguko tailerran begiratuko ditugunak bereziki. Orduan nik usten dut hemen, aski, eta ez dakit norbaitek zalantza baten bat balima daukagu 10 minutu botatzeko, baina bestenaz korreoz edo bai.
Eta, bueno, zalantzarik edo galderarik ez badain badaude, pues, usten dugu, eta listo. Ongi? Ba, pues, bueno, mi esker, han izateagatik, eta espero dut zerbait gutxi gora bera ulertu izan dena, eta hori, laizer jasoko duzue deialdia, jardunaldikoa, eta gero ja neguan, pues, segurazki abenduan, bai, osea, gabonak baino lehen bidaliko dizuegu neguko bederen neguko topaketarena. Eta jasotzen ez baduzu abenduan, horrek igual, pues, otsailaren amaieran egingo dugu, eta, pues, hori, urtarrian hasieran jasoko duzu. Ados, pues, agur, eta laizzer arte. Mateo, nahi duzun bezala, nahi duzunean... Listo. Oso ondo. Eskerrik asko, Mark. Eskerrik asko denoi. Aio.